Haupa kaixo da noiz, moduz, ongi etorri Jokonaren 6. denboraldira, 6. dagoeneko, teorian, hau da, 2. kapitulua, lehendabizikoa Maspron egin genuelako, baina hori, momentuz ez dago ikusgai, izango da, baina momentuz ez, orduan egingo dugu, estreinu moduko bat oraingo honetan bai, 2. kapitulu honetan, eta gainera, kapsula txiki bat izango da denboraldi hau, 3 kapituluz osatutako izango delako, 2 plato batean, eta ondoren zuzeneko bat egingo dugu, hor bai publikoarekin, eta hori guztia. Baina hori ez dakigu non, eta noiz izango da. Orduan, egon zaitezte mesedez Jokonaren Instagram kontuan hortxea di, dena kontatuko dugulako. Hori guztia esan daia, txapa guztia emanda, oazen gure neskak behar moduan aurkeztera. Hola, Salvador. Arratxaldeon. Aspaldiko. Edo egunon, ez dakit. Edo Gabon. Edo Gabon. Nahi dozuna. Lorenekare biela behitia. Painoa. Ze moduz. Ondo, eta zu? Ondo zauze? Bai. Gaur literaturaz hitz egingo dugu. Literaturaz hitz egiteko zan dugu, zen krak batzuk ekartzera. Gure handie, Kaiali Miner, hola. Hola. Eta Aide Rodríguez. Kaixo, hola, zenbuduz? Oso, no? Eta ongi zu? Etorri. Eskerrik asko. Literaturaz hitz egiteko, zuek, uste dut, bazaretela, duela gutxi izan ginen Instagramen Joko honan, zuek zinetela wishlist gure desideratuen gonbidatuen zerrenda horretan goiko postuan zinguzien. Baina, aitortuko dutzuet, beldurrez, edo, ez dakit nik uste dut beldurra izan dela nire partetik, ez eskoaren beldurragatik ez dutzu egula deitu lehenago. Ba, nizain egon, Ja, galakit. Horregatik ditu dutzugu, Ez dakit, Eider, baina, selekta gera, ez diogu zerri bai ezko esaten, baina kasu honetan, bai, nik evidentemente gainera entzuten zaituztet, eta oso gogotxu, eta horre bat, wishlist hortan egoten. Eider, zuetzara holan podcast askotan egoten? Eta horrengo honetan, eskerrik asko tortzagatik. Eskerrik asko, onbidatzegatik, plazerra da, zuekin egotia. Gainera lagun artean, ez? Bai. Zuek oso lagunak zarete. Bai. Gaur alkoholi gabeko mainguru batean. Ez da ikusten zer dagoen hemen. Literaturaz hitz egiteko, hasieratik, hasiko gara lehendabizik zure liburua hitz egiten. Eider, dena zulo berazen, ipuin bilduma kaleratu berri dozulako. Gustatzen jaku nola definitu dozun zoriontasun moderatuaz ari dela, egin dezakegunaz, egin gabe usten dugunaz, eta bada pixka eta mildegi batean dauden pertsonaiak, ez da? Gu ere sentitu gara, momentu batzutan zure liburua irakurtzen, ostras, ez? Zer pentsatu ematen dagoen liburua dalako, ze harrera izan dau ipuin bilduma honek? Hain dela oso gutxi eman zen argitara, ez? Hilabete eskas, esango nuke, eta ondo, ari delako eskuartetik eskuartera bidaia, ni horrekin oso pozik, ez? Eta irakurleen produkzioak entzuten ere bai, ez? Azkenean irakurketa bakoitza bada, berridazketa bat, ez? Orduan oso gustora, egia esan bai, oso pozina. Badau, esaldi bat zuri entzun dizuguna, inoiz pentsatu gabekoa pentsatu dutela batzuk, zure liburu irakurrita. Bai, hori esan diate, ez? Batzuetan, ez? Irakurrita, hau pentsatzen, baina ez nekien, ez? Nola baitere, ikusten dutela, personaje baten ahotan, edo pentsakeran, beraiek jakin gabe pentsatzen zuten hori, ez? Eta eman lezake, beste norbaitek esaten bali madu, pekatua txikiagoa dela, eta pixka rekonziliatu zaitezkela, ez? Pentsatzezun horrekin, eta, ez dela zagertatzen, ez? Hori pentsatzea ez dela txarra, ez? Edo, pentsatzea da sentitzea, edo dela dalakoa, lola da, ez? Txarrak oso gauza gutxi, uste dut. Oso fana gara, eta benetan, irakurri, juzaitxeste, edozein liburu dendara, eta hartu dena zulo bera zen, asko gustatu zaiguna. Eta, Kaialin, zure kasuan, azkena turista klasea izan zen, 2020an. Gabez. 5 urte. Zetan zabiltz, badaukotzu hor zerbait eskuartean edo zer? Hori da, gero galdera deserosoak zeto zela, baina hori da idazte egin altzaion galdera deserosoena, nik uste dut. Presioa sentitzen duzulako edo?
Ez nire kasuan pertsonalki presioa ez da hitza, igual ardura bai, ez? Igual lehenengo bat gazteagotan idazten duzu eta jolas moduan, nire kasuan literatura lehenengoa, ez? Osea, novela izan zen, gero saiakera bat izan zen oso potente emozionalki guan eretzako ere bai, eta gero hau bada pandemia ditxosozkoaren alaba. Eta orain, ardura da, esateko dezun hori, benetan esatea presi gabe, ikuste dezunean zure burua, oran idazten beti dabil norbera, batzutan idazten literalki eta bestatutan idazten, ez? Nik uste gehiago idaztetela buruan paperean edo ordenagailuan baino, hori bukaerako zea, ez? Oran, badaude gauza batzuk hor, nik uste dut falta datela denbora, aka dirua, baina baita ere momentu bat, esateko bai, honek ondu da hau eta jarraitzen du izaten esan nahi duten zerbait. Orduan ez dute zer aurreratuko. Bueno, vale, baina formartzen ari da. Vale. Atea ez esklusiba. Jo, gainera danok egin dugu, oso Jaipa sortzen. Jaipa handia izan da. Desiatzen, hori ere irakurtzeko. Eider, zuri entzun dizugun gauza batekin hasi nahi dut, azken liburu hontan aipatzen duzu protagonistek egia aitzurtzeko helburua dutela. Eta zuk ere egin duzu, egiaren hausnarketa hori. Euskal Irratian elkarrezketa batean esan zinun egiak pixu handia zuen garai batetik gatozela, baina, ari dala pixkat lausotzen hori ere bai, eta modaz pasatuta dagoen zerbait bezala ikustea nahi dozula egia hori. Zuk zer eman dozu idazle modura egiarekin? Nahi esan ziaten ere elkarrezketa, harin jongo zala, baina... Gezurra esan zizuete, ez ziate konturatu. Filosofo aipatu zasi. Zeharreman daukadan, uste dut bagatu zela, egia, gure aurrekoak, egia letra larriz idazten zeneko garei batetik. Nik ez nuke esango hainbeste hortik, ez? Guriaia letraxe ez. Baina hori ere pasada, esango nuke, eta orain demode dagoen zerbait da egia. Oso gaizki eta oso labur eta oso eskematikoki esan da. Esango nuke, bai nire nik personalki eta nire literaturak zehazki ere, egiaren inguruan antolatzen direla, bai nire historia, bai nire personajeak, ez? Orduan, niretzat, askotan esaten da, fikzioa berdin gezurra, ez? Eta niretzako guztiz kontrakoa da, ez? Osea, fikzioa da, nire ustez bada, erraminta sekulako erraminta egiara hurbiltzeko. Egia hori edozein delarik ere letralarriz, kursiban, redondan ez, bezala idatzita egonda ere, ez? Baina, personaje batek esaten du, ez? Neri egia interesatzen zaitez, eta neri idazle bezala ere bai. Orduan, niretzako misterio bada egia hori, ez? Horreko batean horri buruz elkarrezketa bat egin nion Iule Goikoetxeari, eta nahi nuen jakin, ez, filosofiaren ikuspegitik, ze evoluzio zegoen, eta azkenean, berak aipatzen zuen, ez, egia konstrukto historikoa dela, ez, eta orduan lehen egia izan zen hori, gaur, ez da hain egia, ez, orduan, gustatzen zait, bihurgune horietan harrapatzea personajeak ere, ez, eta nola bilakatzen den beste zerbait, ez, gure mundua, gure pentsakera, gure ideologia, gure sentimenduak, ez. Eta orduan aldatzen junda igual, ez, harreman hori bebai egiarekin, edo... Bai, ni uste dut hasi nintzenean idazten ez daukala, alako kontzientzia igual. Kontzientzia, gehiago esango nuke konpromiso etiketapean gordetzen zela, ez, ere bulka literarioa dona ez bezala deitu, baina gaur egun gustatzen zait egia aipatzea. Osea, pixat inkluso provokazio bezala, ez? Claro, jende guztiak esan, egia, zer da egia? Zure egia, ez. Osea, guazen hitz egitea benetan, hitz egin nahi dugu, ez? Egiaz. Ez da erreza, Komplejoa da, egia da. Zure kasuan baita, Katjarin aipatu duzu oso intensoa izan zen liburu bat Moio, ez? Bere buruaz beste egin zuen lagun baten historia kontatzen duzulako, eta hor egiazko bildu dituzu, ez? Adibidez, zure lagun kuadrilaz ari zara, eta euren testigantzak biltzen dituzu, baita, queer kolektiboan borrokaz ere bai, gure herriaz ari zara, baita, ez? Kasu honetan, Hernani aipatzen duzu, baina edozein herri izaziteken. Horbe, egi ezberdina, egi bakarra ere ez dago, ez? Egiak esango genuke, kasu honetan,
forma hartzea erresa izan zen zuretzat, higi guztiak biltzea eta forma hartzea liburuan? Esko, antxe pentsatzen ari nintzen, ez nula hitz egin, ez pentsatu gehiagi ontaz, eta eiderren zuten, esango nuke ni egian oso kontrarioa naizela, intuitiboki. Ez gezurraren aldekoa, beste goza dirutzait, ez? Baina usteet, kazetaritzaren ajeak diala hauek ere bai, ez? Objetibotasuna alde batera alek eta azkarren ustearen horretan, bai egiak pluralki ez izendatzen aldekoak. Eta nik ustet moion hori dela, ez? Hainbat ahots egitate berdinaren inguruan hitz egiten bakoitza bere egitik. Eta nik esan dezunean, bakoitza bere egitik, nik ustet baietz eta gainera norbera bere egi hori ere aldakorra da nenean, ez? Ez historikoki bakarrik baizik. Eta segurazki orain idatziko banu liburu hori beste bat izango litzateke, nere lehen ahots hori ere, ez? Neri igual egia baina autentizidadea da interesatzen zaidana momentu bakoitzean, ez? Zutabiok solasaldi bat balin badaukagu gutxienez izan dadila momentuan ateratzen zaizun hori, eta horri emango diot pixua eta balidatuko dut era bat, ez? Baina jakinik, ez dakit, beste gure lagun beste idaz batek esaten zuen bezala, pues, atzo egia zena gaur ez du balio, ez? Eta horri beldurra kentzeak. Orduan, bueno, autentikoa edo honestoa zintzoa izan bada, ni horrekin igual geratzen naiz. Baina alare bueltatzuk emango izkiot. Esan dako, bai. Neskak, zuek, zuek ere ari zarete, ez? Egiari buruz, batzutan zuen kontakizunetan, edo ez? Bai, niretzat oso zaila da, baina oso ados nago horrekin. Zerbait sortzen baezu, nik eskatzen diodan gutxienekoa da autentikoa, ezakit nola azaldu. Ezakit gauza bera den egia izatea edo benetakoa izatea, baina nik hori eskatzen diot sorkuntza bati benetakoa izatea, ze batzutan entzun da ezakit nola azaldu, baina nabaritu dezakezu olako artifizialtasun bat edo edulkoranteren bat hortikan eta ni ez naiz horren zalea. Ezakit nola esplikatu, baina ezakit dan gordintasun bat, ezakit zein dan, igual lorezuke argiago daukazu zer dan zuen gantzatzen zaituna eta zer zaizun gustatzen. Niretzako hori da, zeu zer benetakoa izatea eta ez teu zertan egi bat izen behar, ezta? Zuke esan duzu, fikzioa izan, ni ados nagorra igual izan daitekela fikzioa erramintarik onena egi bat azaltzeko edo norberean realitate bat, ezta? Danok eukialdo guztez berdinek, baina nik usteote artean edo zein arlotan, literatura gure kasuan musikatik, konte baldo guzela pilo bat errealitate fikziotik. Ze normalean letratan musikan, gure kasuan taulan erabiltzen dugu metafora pilo bat, edo asmatzen dugu beste beste unibertso batzuk asmatzen dugu, ezta? Baina horrekaz azaltzen gauzen zeuzer izetan da beti pasetan diakun zeuzer edo momentu honetan, garaionetan pasetan dan zeuzer. Orduen bai gabiz egi batetaz berbetan, baina igual fikziotik. Eta niretzako hori da igual arteak dekon gauzerik politena edo indarra bebadeko horrek. Gogoratu naiz Deus Ex Machina ipuin hortaz, ez? Hori... Bai, betu, beste bat. Sortzaile modura eta erabiltzaile ez dakit nola, publiko bezala, hori ere eskartzen duzu? Bai, pilo bat. Ze, ganera gustatzen jatbe bai, lehiduten dut esenean liburuek edo musika entzuten dauzunean, edo poesia edo zer gauze, gustatzen jat identifikatute sentitzea, ni edo niri ondoko nonori pasaiakoa, edo niri pasaia joli, nostras, hau niri be, edo hau ninaz edo, eta ez da zertan izen behar idazleak hori bizituz deuela, ez da? Ze batzutan idazleak ez da beran egietaz berbetan, baizik eta beste egi batetaz. Igual berak ez da bizi izan, ze batzutan pasaiako igual Ontxe Rosalia Catara de Oeste egin kanta. Pues seguro que habla de su ex Raúl Alejandro, no sé qué. Raúl lagunentzat. Vale. Hori gero xago hitz egingo dugu hortaz, interesgarria da esaten duzun hori identifikatuta sentitzeana. Berandu xago, baina iruditzagat egian kontua bebai, zuke eiderra ipatu zinun literaturak ere arriskua dakarrela, ez? Eta egi batetik sortzen dien deserosutasunak eta, ez, publikoak nola hartzen dauen hori ere arriskua da, ez? Eta literatura eta artean, orokorrean hori gertatzen da, ez? Zorionez, oraindik gertatzen da.
tarteka, ez? Horrek esan nahi du, zerbait mugiarazten duen disiplina izan daitekela, ez? Eta uste dut, idazleak arrisku horiek hartu behar dituela, ez? Batzuetan, jende bat mindu egingo da, edo esaten zenun bezala, deseroso sentituko da, edo dena delakoa, ez? Eta horrek esan nahi du, zerbait gertatu dela, eta hori ondo dagoela. Eta egin nahi dut, parentesi txiki bat, beste ere esateko ia zer irizten dioten esango dan hori, autentizidadea ere oso inpostatua izan daiteke, eta oso modan dagoen zerbait, beraz, ez du zertan hain egia izan, ez? Edo? Ja. Asko saltzen du, autentizidade etiketak. Eta jentea aktore hona behizan leik, ez da? Baina hori, erreza da antzematen? Ez. Osa, edo batzuetan bai, Lortu daiteke, ondo sinistaraztea, eta batzui, hobeto dokerro. Baina badagoela, diskurso hori, ez? Autentikoa, autentizidadea edo gordintasuna, ez? Aipatzen zenuen, ez? Azken urteetan, da asko estimatzen den zerbait, da. Eta batzuetan, autentiko izan nahiak eramaten gaitu egia bazterrean ustera. Horrezten du. Eta bira, horri pixkatirako diot, eta niretzat musikan gertatzen nahi dan zerbait, eta pera handia ematen didana, bada, igual marketingak irabazi diola musikari, eta orain musikaren kalitatea zala garrantzitsuena, orain bertan, igual agertzen dezun hori, irudi hori, agian autentikotasun horren, hori, marketing estrategia guzti hori izan dela proiektu baten arrakastaren bide posible bat edo, eta ez sortzen dezun musika bera agian zentrala izan barko lukena, horrek ematein deripena pixkat. Eta ezberdin izatearen kontu hori, ez? Beti oso marketing, ez? Destakatzeko modu bat topatu behar dozu, ez? Eta autentikoa izatearen horreaz, ez? Lotzen da askotan, ez? Ezberdina zara. Ezberdin horretan, igualetzara hain ezberdin. Hori da. Interesgarria. Ez dakit ezagutzen zuen Ciberlocutorio podcasta, Radio Primavera zauneko podcasta da, eta bertan izan dira Gabriela Wiener eta Camila Sosa idazleak, eta egiari buruz ere hitz egin zuten bertan, urteetan zehar euren egiaren pertzepzioa aldatzen jundala diote. Eta Camila Sosak, halako zerbait esan zauen, egia kaotiko egia eta kontatzeko zai egia dala. Lan handia ematen duela. Mundua hitzetan sartzen saiatu beharrean, nahiago duela, berari buruz hitz egin eta fantasia pixkat, ez? Justo, pixkat hitz egiten aritu zareten hortaz. Ez dakit, ez zuek, igual, belakon kasuan, edo zure kasuan olatz, zure egi batetik sortzen duzun da gero, azten zara fantasia sartzen, edo ez, edo nahiago dozu, barriten duzu. Dana ez kontau, neri Peio lagun batek, Peio Marte Lasarte orain zure taldean, nere taldean, egon zan pertsona batek, eta musu bat behaltze dut hemendik esaten zian, ni naizela garderaka bat esango, baina un libro abierto, ez? Nahiko gardena, onerako eta txarrerako, beak onerako hartzen zu, baina egia da, gero, igual misterioa ez bala mantentzen igual hainbeste. Baina, nik dilema asko ditut egia eta egiei buruzko honetan, ze askotan, sortzen ditugunean, bai kantak, bai liburuak edo zein eratako sorkuntza desberdinak, ikusten dut gu ere oso manipulatzaile onak izan gaitezkela, ez? Eta kontatu dezakegula gauza bat, eta igual estetikoki gustatzen zaigulako kontatu horrela, eta jende batek esaten dula, eta lotzen dula zure bizitzarekin, da esaten dula edo alderantziz, ikusten degula, edo entzuten degula beste norbaiten zeuzer, eta esan dezakezula, hori da zure bertsioa, edo hori da kontatu nahi dezun historia, baina nik badakit beste aldea, ez, adibidez. Baina bai ikustetela manipulatzaileak izateko gaitasun handia dakagula, hori bai. Homezke, abia puntua, boterea abia puntua oso desberdina da. Esan nahi dute zu liburu batean jarriko ez zu alde desberdina dituen historia baten zati bat, liburu batean dago, eta bestea, asko jota taberna bateko mailan, ez? Eta zaila daia diskurtso irabazlea zein dene buelta matea horri, ez? Osa, nik hor
bai ikustet kontra esan hori edo manipulatzeko, da gutxienez, jende gehiagoren gara zuk erabaki dezun hori iristeko gaitasuna. Ba, eta gero inork ez du jakingo agian, ez? Zenbateraino kontatu duzun egia, edo igual zure egia hori den eta objektibotasuna inoiz ez dagonez, ba, bueno, pasa daitekela, ez? Baina bai, euki ditudala dilema moralak horrekiko, nik batzuk bai. Bai, baina bueno, gero aldi berean, nerekin harremantzen dan edozein pertsonakoa daki, agian bere irudia zeharka edo bera identifikatzen ez duen bezala atera daitekela nire beste lekuren batean, osea que, bueno. Zuek ere dilemarik izan dozue? A ber, ni idatzita nago gauza liburu bat, osorik, ez, hasita buka, azkenean ere bizipenetan oinarritutakoa, ez, autobiografikoan egozu, eraikuntzarako materiala orduan dilema izan zen, dilema baino gehiago izan zen, bueno, bai, dilema prebioa, ez, idazten hasi aurretikoa, ez, kontatu dezaket historia hau, bakit jende bati, bertan agertzen diren nei, bagian ez zaila gustatuko, baina, bueno, olatzek esaten zuena, azkenean, onerako eta txarrerako, inguruan tokatzen bali bat idazle bat, edo musikari bat, letragile bat, ez, bueno, arriskua da, agian, agertuko zarelo, agertu zaitezkela, bere, bueno, kreazioren batean, ez. Edo nola ere, neri gehiagotan gertatu zait, keja, agertu ez izanagatik, bai, wow. Agertu izanagatik baino, bai, eta baitaren asmena, ez, irakurri dut, aipatzen nuen liburu hau zen, eraikuntzarako materiala ez dela, bueno, nera itari buruzko liburu bat, baina hori ipuinetan, normalan ipuin liburuak idazte ditut, fikziozkoak, eta etorri izan zaizkite. Hori ni naiz. Ez. Sentitzen den. Bai, ez. Baita. Edo, hau kontatu baina, ni ez nago, edo zergatik, nola zergatik, eski ez da zure historio bat, osea, hau da... Ze egoakan jendeak, Ze egoakan jendeak, Ez zakit, osea, azkenean, nik ulertzen dut, ez, bueno, denok egiten dugu lan material biografiko eta autobiografikoarekin, ze hortek elikatzen gara batez ere, ez, osea, jan egiten dugu, osea, esan nahi zute, elikatzen gara materialki, hori, supermerkatuan edo dendan eosta ditugunekin, baina intelektualki edo artistikoki zertaz elikatzen gara. Bueno, paisajea, ze usainez, janariaz ere bai ez, baina jendea kontatzeizkigunez, edo irakurtze ditugunez, orduan, ezin dezu hori ebitatu. Eta hori baldin bada, eragin dezakegun kalterik handiena, ez, bueno, ez da hainbestera inokoa ere, ez, bueno, gertuko zara, gaizki atatzen zea fotoan. Bueno, batzuk jakin dute, beste batzuk jakian, ez? Hori da. Gainera, oine, zure ipuin bilduman, oso gauza arruntak dira, ez? Ez dakit, bueno, oporretan, peronea haustea ez dakit oso arrunta da, baina hori benetan egi batetik sortutako zerbait da, ez? Eta hor fantasia sortzen dozuzuk, edo galderak egiten dituzu, baina egi batetik, ez? Eta hori ere interesgarria da, ez? Bueno, kontakizun bat, erreala badabe, beste fantasia bat sortzea, eta bueno, gero norberak jakingo identifikatu edo ez. Baina hori gustatzen gatzu zuri. Ez inevitablea da, esan edizut, azkenean gertatzen zaizkizunik oporretan peronea puskatu nuen. Ezur gehiago ere puskatu ditut. Ezur asko puskatu ditut. Asko. Egia da. Eta ez dut beti idatzi, lehenengo aldia da, hortik abiatuta idaztetena, historio bat, ez orduan, badauka parte bat, autobiografikoa dela, baina eski ez autofikzioa, ez autobiografia da, ipui bat, fikzio bat da, ez? Zuk irakurtzazu zientzia fikzioa, eta beraien material autobiografikoarekin ari dira lanean, ez da hitze planetari buruz izketan egon, edo Stephen King irakurtzen duzu, eta dira beldurrezko liburuak, baina agertzen da berama, agertzen da bera umetan, bere, esan ez dute, abandonoa, orduan, bueno, norberaren material autobiografikoak hartzen du forma bat, edo beste, ez? Orduan, gero jendeak zer egiten duen horrekin, hori ez duke izan behar gure problema, edo, bueno, nahi balin baduzu hori izatea idazaren problema, orduan autofikzioa egiten ari zara. Baina ez da, neri gehien gustatzen zaidan generoa. Vale. Begira, autofikzioari buruz hitz egin nahiko genuke, baita badago ez dakit, genero hau pixkat, ez dakit,
gutxi etxita edo badau, ez? Bueno, autofikzioa askotan igual lotzen da neskentzat, marikentzat, generoa izango balitz bezala, baina ontxe antza denez, datuek diote oso modan dauzela autofikzioak, nesken eta queer kolektiboaren autofikzioak. Ordan, ez dakit, hori ere gustatzen jatzuen ikustea, gutxi etxitako genero bat, ari dala bere tokia lortzen eta publikoari gustatzen zaiola. Bai, dudari gabe, gero autofikzioa aipatzen, nik uste dut komplejoa dela, ez, generoka, igual da niari buruzko idazketak, ez, eta horiek bai daude pixkat gaitzetxita, ez, eta niretzako argi eta garbi dago nundi datorren gaitzespen hori, eta zuk esan dezu nahi noa, gutxiengoek, edo, kanonean egonez diren horiek, izan beltzak, izan boierak, izan, ezakit ez, horiek erabiltzen dute, noski, komunidade gutxiagotu guztiek behar dute esan ni. Eski hori gabe, ezin dute inoiz literatura idatzi, eta hori gertatua historikoki literaturaren historian zehar, ni bat ongo da beti, eta gero gu bat izango da, edo hirugarren persona, edo nahi duzuna baino lehenengoa, hori da, orduan oso ongi etorriak dira, nire ustez, eta niri asko interesatzen daizkit, gustatzen daizkit, eta praktikatzen dut gainera. Gero beste hau da autofikzioa. Hori da gero niaren idazketaren barruan, azpi takite mota bat, ez? Eta hori niri da gutxien interesatzen zaidana. Baina, luzatu ingo gineatek, ez dakite. Netzako autofikzioa gehiago da, jolastea irakurlearekin. Uste duzu hau ni naizela edo ez? Idaztuzu zerbait, eta ipatzeituzu personak, eta jolasa, proposatzezun jolasa, edo tratua hori da, ez? Irakurleak bultzatu, imaginatzera, edo pentsatzera, benetan zuzaren edo niri hori ez zait interesatzen. Nik ere, hor nahiago dut argi eta garbi, adiez, anier nola aipatuko dugu zendalako beste, aipatu gabe utzi, baina esate argi eta garbi, hau, ni naiz, eta hemen didoa, ez? Eta nik eskertzen dut hori asko, ze oso irakurle txarra naiz asmaketetan ibiltzeko, ez zait interesatzen, eta orduan nahiago dut aldez aurretik hola esplikatzea, bai, bada, ez? Bestela ni oso txarra naiz, ez? Bilaketa hoietan, eta ez dakit interesatzen zaidan edo ez, hor begira, beneko takotasuna edo autentizidade falta edo sobra izate horretan, eri pudorea ematen dit, bilatzen ibiltzea beste baten, arakatzen ibiltzea beste baten narraziotan, ez bada berak esan didala, agolaxe da, ez? Ez dakite, erekuntzarako materialan eider da, esan nahi, izena, eta hori nahi, bale, jazta, ez dite kontrakorik esan, eta ez deta asmatzen ibili beharra izango, ez? Eta ni hortan, bai ere, ni pixka bat liatzen nau, jokatzea edo iruditzen zait batzutan dala abiatu norberatik, ez? Ta gero tapatzen ibiltzea, ez? Idazleek egiten dugun gauza asko, da izen bat aldatuko diot lanbide bat, eta baina aldi berean ja kontatzen izena bada. Lio. Niri justo, ez alderantziz, niri bardin dozte, bardin dozte jakin edo ez jakin hori zuzaran edo ez, zu basara edo ez, beste non hori izango da, urot esan, histori hori beste non hori pasa izen aldiako. Orduen, niri importaiatia konteutosun hori guztaiaten edo ez, edo pentsau gara zein dozten zeuzetan, edo hausnarketa bat sortu erain dozte horrek. Orduen horregaz ja balio dozte, igual uste niri pastaiatela askotan be, igual esatezela importeu, ezagutu ez dute zen pertsona horrek kontetan derena benetakoa izatea edo ez, total ez dute ezagutzen, ez da? Justo niri lagune bazara, bai gurot jakin, lagune zara, eta liburuk idazten dozuz, autobiografikoa bada zeiztezu benetan nolan bada edo ez, zu lagune dalako eta gure dozu jakin hori pasa baiako edo ez, baina famatu bada ez dozuna ezagutzen, bardiazte benetakoa izatea edo ez. Bai, irakurle ideala, da lore. Gero, gure txikian, zorionez, guk ezin dugu autofikzioak ez dauka interesik, gurea da hain txikia, gure eremua. Ez jatzen zer, ez daukala interesik, bai, zuk uste? Euskaraz esango nuke, ez daukala rekorrida hondirik.
Ez dakit. Ez daukagu ez da perentxarrosik, oseke norbait kontatu beharko ditu. Nik uste bai, ez. Bai, bueno. Osa, ni lore bezala naiz, argia, mesa. Osa, esaten unean erotzen, osa, naizela erotzen, da ez detera bilatzen, ez bali maire esaten, bada, naizela, osa, askotan, gero jende asko goinetzea, konturatzen ez dakize, merasu da, irakurtzen nahi nintzen, osa, eta hortan oso ondo astara ditzen naizela, baina inkluso saiakeretan antropologiatik bali madau elkarrizketa batzuk, eta jende, hau da, ez zait importa, osea, hor bai naizeneko, este gauza batzutan bai, hori murukoren bada, osea, seo bat bali madago, naiz ere ez da... Horregatik ez dut herri txikia izan da. Bai. Nik uste bai, ez. Horregatik bakarri. Ez que lehen justo gona esateko hori Rosaliana adibide moduen, zenenok esan deu, hau da, beran ex mutilaren eri buruzko ez da izer, eta edo ez da izer. Jentea bai egoten dela, analizaten oso ondo letrak eta idatzitakoa, ian horri zengo dan pertsonaia hori buruz abilen, eta nik ez dut behar hori. Osea, barren dozte, si su ex Raúl o el otro, el de más allá. Edo asmatutako bat, ez deuen auki, ez da? Barren dozte, osea, guztaiatzu zer kontaten deuen, edo batzutan gustatzen jatzu zuri pasaiatzulako, eta bale, ez naz ni bakarra, ez da? Eta identifikatu sentitzea, eta hori. Barren dozte nordan, ez naz egoten horren bile. Uste dute tendentzia hori dela, eh? Ja, bai, galdera batzuk etorri zaiz. Hori nahi nauen galdetu. Zuei gertatu jatzue, inoiz norbaitek esan dutzu, hau zuri hola gertatu jatzu? Ez zaitut inoiz hortik entzun, imaginatu, bentsa mentxatzen nintzen, da bera zautzen geran. Ni baina ez dela idaz eta entzule ona, Osea, irakurle eta entzule ona. Eskerrik asko. Ez oinotxe mentxatzen nintzen, orain entzun berriz diskografia guztia. Neri galdera batzuk tipo, baina jaola, Zeidatzi zenun, hau gero utzin zenulako, berarik egiten plan, konpensatzeko bezala, eta jode, baina hori, zer galdetu dutzu, lagun batek edo ez esan batek? Denetik, egitan, harrituko zinatekete. Jendea, ze ausardiak egiten ditun galderak. Claro, es que adibidez, esan dute ez Rosalia, izango basan gure kuadrilekoa, pues el salseo nos gusta a todos, bai, eurot jakin. Baina, ez bat ezagutzen, bardin doz. Ez doz sinisten, ezagututa ere, jakitea, ze gertatzen da, Rosaliak abesti hau egin dio norbaiti, eta ez tozu sentitzen, igual Rosalia ez zaizulako gustatzen, baina... Bai, gustatzen jat. A ber, egi esan bebai, nonos kapitulun bareten komenta gendun, jokonako atalo baten. Ni nazela gehiago, esan gendun, badauz, letren pertsonak, eta alderantziz, ez da? Osa, beti fietan az letran akabuko guzea da niretzako letrea. Orduen horregaitik nik uste bai. Enazela horretan pentsetan egoten. Eta baina badin otzut bebai, ez talako gertuko nonor. Osa, izango basan mugiko nonor gure jakin dana. Aitortuko dutzut, Kaialin, guk turista klasea irakurritakoan bai pentsatu ginula gure berezi hemen dago, gure gidoilaria eta biok. Ostras, hau perari gertatu zaio, hau benetan hola da, dana, egi pixka dago, ez dago, hori galdera hori, bai egin geniola. Nahi zi molestatzen galdera horrek, Osea, zuri bai. Ez nik ere bai pentsatu nuen, bai, zuri bai. Ez di molestatzen, inoiz ez eta hartu ofensa bat bezala, ez autofikzioaren denostazio femenino hori eta gauza horiek, iruditzen zaite, egia baitaren ni literaturara enezera iritsi pentsatu zidazle handi bat izango nintzala, eta hori ez da inoiz izan langa ulertuta idaz Leonaren parametroak, pues, gure herri txiki ondan ere erabat patriarkalak zirela, ez? Orduan, egia da igual ni ideologizazio gehiago batetik edo feminismo batetik iristen naizela, orduan, etzetera gehiagi importa izan hainbat kritika, beste batzuk asko. Osea, no voy de superada, ni mucho menos, baina esena, eta orduan, esatea denostatzeko momentuan, ean eri pasazaidan Pariserako bidaia edo ez eta hartzen gauza txar bezala, zer kendu ingo dio balioa zuretzat, batzazu irakurri. Bai, Parisera ezagutzen dut ondo, sanet, ez zait importa erantzutea, beste gauzatzuk niretza gordeko ditut, evidentemente, nire intimitatea dauzkenak, eta gero, nahi badezu jakin, off the record, gero zean galdetu gauzazetzak, ez daukat inungo arazorik. Beti ondo galdetzen bada, zertarako, eta helburua balin bada, gutxi esteko idatzi duan hori, hor defendituko naiz. Baina, zergatik uste duzu dela gutxi esteko zuri gertatu. Ez duzulako imaginaziorik eduki. Nik uste etor badagola akusazio hori, ez? Zuek bakarrik zuek gertatzen zaizkizuen gauzatxo, ez? Hitz egin dezakezue. Eta nik diot bai.
Eta arras interesantea dia jende askorentzat. Zuretzat ez, neri hori ere oso interesante egiten zait, ez? Nik uste badagoela olako tensio bat nola zehatzen naizen, eta segurazki autodefentsa bat da, baina aldi berean, ez nau inoiz, ez deta ofensa bat ezela hartu galdetzearena, beti ere intentzioa, tonua segun zein dan, klaro. Eta ikusi dut ez, askotan egon gerala, defendatzen etiketa horren aurrean ez, eta zatik ez, egin dezagun ontatik zerbait ederra, eta esan dezu lehen, joera bat aldatu da, ikuso letra espainoletan, eta esan nahi dut, eta nik erasko irakurtzen dut, bizta pertsonal, idazlearen bizta pertsonatik gero eta gertuago den historiak, eta gozatzen ditut interesi gabe zehazki hau pasa zaion edo ez, baina igual. Orduan, bai, ez dit ofenditzen. Osa, nik igual ez bilatzen bestengan, baina iriste bat zait. Alana Porterok esaten zaban, hori hola bada ez, tendentzia bada modan egotearena, ze ondo bazen garaia, ez? Olako historioak jendea interesatzea eta bueno, euren tokia ez hartzea. Zuk autofikzioa egin dozu eta ez dakizuk holan jaso dozun, denostatua egondan zure ustez kritikari jaso dote dozun, hori egitegatik? Bai, egin dudanean, hori ez, eguntzarako materialarekin denetarik, ez? Baina bai, badago... Bai, nabaritu dut, baina ez hain interesantea igual niri gertatu zaidan edo ez. Niri ere gertatu zait, baina, bueno, esaten zenuten azan, ez? Gertatzen den zerbait da eta zergatik gertatzen da, ez? Hori da nire ustez, zakit, interesante. Bueno, pentsatzen dut, osea, kritikatzen dutenei, iruditzen zaielako, zure istorioak ez daukala zilegitasun nahikorik paper gainean egoteko. Beraz, hortik ondorioz daiteke nori ez zaion interesatzen istorio hori, ez? Nire ustez, ez? Uste dute hori dela, ez? Hori ez dauka enjundia nahikorik, ez dauka mami nahikorik zure bizitza horrek, osea, ez hori txikikeria, burgeskeriak, ez? Zango nuke, hortik datorrela gehiago, ez? Orduan, desde luego molestia balin bada jarraitu behar degula egiten, ez? Orduan, ongi etorria, ez? Niri asko gustatzen zaite, gero nitik bestela ere bai, baina nik argi daukate, osea, hitz egin alizateko hirugarren personan, erretratatu alizateko hirugarren personan, ez? Jendarte bat, komunidade bat, bizi modu bat, lehenengo personatik pasa beharra dago. Lehen da bizi, lehenengo personatik pasa beharra dago. Eta, bueno, azkenean pentsatzen jarrita da ume batek daukan evoluzioa, azkenean ni, eta gero, onditzen denean, izan daiteke persona gehiagori buruz, ez? Baina hortik pasa beharra dago, eta denak pasa dira komunidade, gutxiagotu guztiak pasa dira. Eta horren ahotsa beharrezkoa da. Bai, eta gainera, esan nahi dut, hori gainditu arte, urteak eta hamarkadak pasako dira. Esan nahi dute, orduan ez gaude emakumezko, queer komunidadea, beltzak, ez daude. Hori ez dago, gaindituta eta ez. Orduan oso normala da, oraindik hori ere egitea. Ez bakarri, baina hori ere. Eta barkatu, baina musikan bintzat pila bat nabaritzen dugu, eta ikusi ezakegu estadistikoki ere gure entzuleen perfila, edo genero aldetik adibidez nola identifikatzen diren, eta asko ikusi egun gauza bat, eta igual aipatu podcastean ere gure entzule gehienak emakumezkoa diala, edo emakume, edo ez bitar, edo gays and girls deitzen zaion publiko hau, ez? Eta jakin nahi nunea zuek ere lortu zuen gainditzea, esan nahi dut, zuen entzulegoa, irakurleak ere badiren gehien bat hori, edo idazle unibertsalak zeaten eta gainditu dezuen hori, eta horekatuta daukazuen. Ez, berdin. Berdin. Bai. Osa, nik ez dauzkagu zifra, nik behintzat, ez, baina ikusten duguna, ez, juten zarenean irakurle talde batera, edo jendaurreko zerbaitera, ez, igual etortzen, badaude gizonezkoa gere bai, ez, baina
txiste bat daukagu, ez, etortzen zaizula igual gero sinadura eskatzera, ez digura, firmatuko ezun eren eskantza da. Argi geratu da, mesedez. Orduan hori, bai, antzerako publikoa esango nuke, daukagula, ez? Eta hori handiz gainera, esan etzenik ere askotan, bueno, gero ere esan behar gauzat, justo literatura, euskarazko literaturaren kasuan, eskirakurlego gehiengoa emakumezkoa da, esan nahi, eta zergaitik proportzionalki gizone gutxiago irakurrita ere, hala ere, beraien iritziak aukiezaken pixu gehiago, esan nahi, hor gainera dago beste guzti hori, ez? Eta irakurre taldeak esan da, nabarmena da, emakumezkoa diala gehiengoak, eta adimatetik gorakoak ere bai, ez? Eta niretzako ariketa oso potente izan da, bai, idazle bezala juna izenean, edo bai irakurre taldeak begirada feministatik egitatu ditu danean, kontuan hartzea direla gure irakurre eta kritikari handi eta onenak. Eta ematea bere lekua, naiz eta ez daukaten zutabe bat berrian, edo ez diran bere herriko ez dakizenak. Porque beraik ari da kontsumitzen inor baino gehiago, irakurtzen dute Durangon ateratzen danetik eta arago gehiago, eta bere daukate kriterio handiena. Eta niretzako oso importantea daukazun publiko hori ezagutzea, eta ematea daukazi egitasuna. Eta ez bazaizu gustatzen, zerbait, esaten dizuten zerbait, ez hartzea simplekeri edo zerbait bezala, baizik, eta eske bera izango da hurrengo liburua ere seguraski erosita irakurriko duna, ez? Orduan nik ohore handiz eta admirazio handiz hartzen dut daukagun publiko hori, eta universalitate hori lortzeko inongo ambizio hori gaina. Nire publiko favoritoa da, Ez gainera, interesgarria da, egia da, irakurle talde askotan emakume eradetuak eta badaudela, ez? Gehienak izaten dira, ez? Eta ze interesgarria dan, euren pertzepzio hori ere bai, euren gandik oso urrun dauden historioak irakurtzen dutelako, eta bada beste ikuspegi bat, igual ez tosuna, azuk dokutulako igual inguruan, zure adineko pertsonentzat ari zara agian, ez? Ahots hori zara, baina beste askoren gara iristen zara, ez? Totalmente. Bai, eta esatea hau ez detu lertzen, edo zakize, bada, zure obrak egiten nahi dan beste bide bat ere, ez? Eta ez da zer pasatzen, baina dizut, Andre horrek eske danak irakurriko ditu, eta kriterio propio ederra dauka. Osake, bainetzako importantea. Ari gara hemen egiai buruz edo hitz egin dugu gehiegi, eta, gehiegi ez dakit, baina asko bai, baina gezurrei buruz ere hitz egin nahiko nuke, esan dozu egiaren kontrakoa ez dela gezurra, baina, ez dakit zuek gezurrak gogo dituzuen, zuen artea egiteko, eta ez dakit gezurtian paper hori, ez dakit artean zein dan, baina egunerokoan gezurtiak zarete, gustatzen jatzue gezurrak esatea edo fantasia pixkatu matea? Claro. Claro! Claro. Bai, evidentemente, bai. Bai, eske, karo, zer da gezur bet, eske... Bazileo bat eiteko, bai. Edo esan dozuna, bizi modu hori fantasia purbet emoteko, bai. Baina, gezurrek esan, porque si, no? Ze gezur mota esate dituzu adibidez? Ba hori, tonteriak. Baina, ez gezurrek esan, eske ez dakiz eran asaldu, bai, libratzeko hori ez. Esan gure dut, fantasia, bai, fantasia purbet, zure bizitzari. Baina, egunerokoan, adibidez, nola aplikatzen duzu? Ez zaizu okurrutuko. Ez que baina ez dut horriko, baina ez que dozer geuze izen lehi. Zure lagunekaz edo tonterik esaten. Zuzanen gezurra esatea be, igual da, empatia pixkatu bai eukitzea, ez? Igual esatuzu bai, igual opeto gezurra esatea, ulertzen dutelako, momentu honetan gezur bat jaso behar dauela. Bai, hori. Direk asko kostatzen zait. Zoritxarrez, eta ez dago arro, eta behin batek ariketa bezala jarri zidan, ez? Bai. Gezurrak esatea. Bai, astean, uste katxalini kontatu niola bai ez, astean 3 gezur edo, Benetan? Asko kostatzen zait. Gesta hauza da, egia guztia kontatzen dudan. Hori ez. Hori ez, eta azkenean da, nun kokatzen zaran egiatik ze distantziara. Hori ere importantea da, baina gezur bat esatean, niretza da, sofrikario haundia batzutan, ezinbestean esan egin behar dituzu, ez? Baina, pixka bat, nola esaten da, defensa propio gisa, ez? Hor ez daukat inolako. Baina bestela,
Ez, eta gaina umetatik gertatzen zaidan zerbait da, eta nik lotzen nuen gezurra esatea ahuldadearekin. Bai, adibidez, empatiatik esan duen Ainhoak, adibidez nonok badinotzu, alkondare hau oparitu estie, zelan dekot, ez da? Te mola, no, tal, eta dinozu beitu superituzira, eta zanen goztezu benetan? Ez. Vale. Baina ez dutzu ezer esango igual. Ez, igual, pixka bat lehundu egingo nuke, baina ez nioke esango, ez, hori ez. Segun ere, neurtu beharko nuke, nundi datorren alkandaura hori, norbaitek engainatu nahi izan duen, edo ez, gauza asko. Literatura pixkat, ez da? Aldagai asko daude, ez, baina bestela ez, noski hor. Bai, eta gero daude, hori ez, argi daukazunean, besteak ez duela, ezingo lukela jasan egia, ez? Hori ere, neurtu behar da, baina gezurra esan beharrean, indezakezu, gorde, ezkutatu, disimulatu, lehundu, apaindu, pasarte batzuk, ez? Hori da Ariketa literatura. horretan, gezurrak esan behar zen ditun, ze gezur esan behar izan zinun? Konta daitekena. Jo, ez naiz goratzen. Beste lasmatu. Bai, hori da. Beste gezur bat. Ez, baina, esan behar horri lotuta, adibidez, gezurrak esatea, ez gustatzen bai. Eta, Orduan, esan ez, baina bai, nik uste dut gezurra daukala hitzarekin lotura bat. ez da moralidadian kontua ez da. Horregatik nahi nuen nabartu, ez? Azkenean ez da, inbeste, ezik egia esan, ez? Bai. Nik uste daukala, ez, hori nik ze kompromiso, Gezurra esatea behizan leik, ez bai, da? baina hori gustatu guta dena itezen. Vale. Txikiak, baina... Adrenalina. Ahuldadeana aipatu duzu, Bai, ez? umetatik, eta nik... Hitzarekin kompromiso handia daukazu zuke eta zehaztasunarekin. Ja. Bai, Adibidez, askotan kontatu dudan zerbait da lagun artean, gatxali nahi bazu komunera juteok aprobetxatu, baina nik umetan, klasean, gabon bueltan oso txikia ginen, eta uste dut kontatzen duela gainera libururen batean jaiz akordatzen, baina, irakasleari zen, olentzero, ezakizer, regemagoa ezakizer, eta nik altxa nuen, aitzaskatu nuen, eta esan nuen, gezurretan ari zela, ez zirela existitzen, eta nola izan zitekeen, heldu batek guri gezurra esatea denen aurrean, eskola baten testu inguruan, ez? Eta, imaginatu, hor jendean egar, nire guraso deitu zieten telefonoz, guraso, irakasleak deitu zion, baina baita ume batzuen gurasoek ere. Kontu eske, ez? Tu hija de que va. Ez, egia da, ezin dula inork ere ez, nik ere pixkat farsa handi bat bezala hartu nun, hori, eta pixkat indignatu nindun. Ulertzen dut, hori, eta ni ere jo nintzen esatera ume batzuei. Ez dakazu da razurik, eta hori dena zurra da. Baina dirantziz, entera nintzenean, zeidu neuen plantak iten. Nik bai. Ez gaiti por la fantasia. Bai, mantendu nahi nagoen. Gezurrek badire por la fantasia, aurrera. Nik entzungo horrena, eta kitxo. Bai. Eta zeidu neuen, igual urte pare bat edo hiru. Ni jokoan sartu nintzen, 30 urte banitu bezala, seikin, eta orduan ulertu nun, balin badakizu zu ere olentzero bilakatzen zinala, eta orduan familia guztientzarako opariak erosi nituen. Sonatua izan zen hori, bai, serio hartu nun, esan balimanago egiaren beste alde horretan, orduan, ostran, nire ditokatuko zait, mantentzea hau isilik, eta orduan ni ere ja olentzero naiz automatikoki. Porque etzan guraso, nahi zaten esan gurasoak zirela bai, baina, seke, kontrarioa. Orduan, kasu hortan, Eider, ez dakit konfliktoak sortuko bitu horrek, ez? Zure egunerokoan, gezur, edo, ez, literatura pixkat erabilita, ez? Bai, baina nik uste dut bizi zaitezkela erdi normal gezurrik esan gabe. Bai. Ja. Ez da, egia etengabe esan da, nik hori ez dute praktikatzen, hori da, arrisko handiko kirola, ez, egia etengabe esatea, baina gezurrik esan gabe nik uste dut ez da hola. Eider, bakizu, oine, ez dakit modan, beradan, baina askotan ikusi dut, podcast askotan dauela ohitura barri bet, historio bat kontatea guzurre dana. Esan barik guzurre dela. Igual ariketa hona da zutzako lako podcast batera joatea. Sartu inbersu gezurre, baina esan barik oin guzurre dator, klaro. Ja. Bai, olatzen galdetu eta ez akordatzen ze gezur ziren, asmatu nituen horiek, baina, ziren, euskeria ziren, baina, bai, hori, ariketa poli. Azkenean idazteak ez dauka hainbesteko alderik, horrekin. Praktikatzen duzu, ez? Gezur azkenean. Hori da. Ipuinetan, bai. Homologatua.
Hori da. Hor zilegi da. Hemen esan daiteke. Zuek, neskak, ez duzu esan, gezurtia... Bueno, nik lehen esan dizuet, hori, esan izan diatela libro abierto kontzeptuana. Ja. Eta niri ere antzeko gertatzen zait, baino ja, adibidez, nera bezaroan eta igual institutora junen nahi ez nunean, eta tripako mina katolako gezur txiki bat esan, tripako mina jartzen zitzaidan. Ja. Osea, oso egiara jutekoa. Bai, orduan niri ere kostatzen zait, eta gaina ez dit merezi. Osea, nik ere pentsatu dut, esan gezur bat. Eta gero nago, super urduri, pulsazioak, ez zertako. Ez dut disfrutatzen, gezurra esatea. Nik ez dut inoiz gezurrik esan, eta ez nuke berriz egingo, ez? Berriz ere egingo. Bueno, ez dut esango gezurrak esaten ditu ara, porque oso itxusi geratzen da, baina literatura, modu bizitzako moduan asko botatzen didan pertsona ban naiz. Memoria oso txarra daukatera komentatu dut lehen, eta asko amesten dut. Orduan, nik bizitza oso konfuso bat daukat oroitzapenekin, orduan, gezurra berariaz norbait engainatzeko, ez bada egoerak eskatzen dula, ez hainbeste, baina bai batzuetan, baina gehiago naiz narrazioak asmatzekoa. Osea, zu kontatu aldiazu zerbait orain, eta hainbeste sartzen ez historian pentsatu ni hor nagola, eta urruna kontatu ni horrego banitz bezala, por ejemplo. Horren ezakit dan gezurra, o dan trastornoren bat, baina... Osea, ja da, sartzen ditut, orduan, memoria zera dituten, edo amestu gauza bat, eta pentsatu pasazela, edo alderantziz, mozkorra egon, eta orduan pentsatu parrandako zerbait, amets bat izan da, bueno, hor konfusioak eukiditzazket. Baina, bueno, eta gero, antzestu ere bai. Antzestu? Bai. Performatu esaten dena, osea, eta lanean eta horrela, bueno, esto fatal. Txoen, a ver, no ez dakat ino garatzerik. Ez, baina, bueno, sinistuzuk, momentuan sinistea behar zerbait, gezurra izan da ere. Jarrera bat izan daiteke, ez? Defenditu behar, gauza eta akaso ez zaudena oso alde, baina tokatzen zaizu defenditzea, lan kontestu bat etorri zait, igual formalena delako, ez? Edo, eta esan, bueno, sinistu zazu, 5 minutu sinisteko, eta gero ja funtzionatu sinistuko bazenu bezala. Ez dakitzen badun gezurretik, edo zen badun estrategikotik momentuan, ez? Eta modu kontzientean egiten duzu, edo... Bai. Osa esan nahi ez badet sinisten. Baina, ez atoz, sinistuko dut, edo ez, bueno, igual ateratzen. Ez badet sinisten batere, eta tokatzen bazait zerbait defenditzea, bai, beste batzuetan, bueno, esatezu, edukazio kontu ere bada, ez? Izo ondo geratzea izun alkandora, pentsatu gabe ere, horrez eta egin beharrariketarik, baina batez ere tokatzen zait, postura bat tokatzen zaidanean, kaitarinetik arago doana, ez? Edo mainguru batean tokatu zaizu, ere gehiegi gustatzen ez zaizun idazte batekin, jasmatzera naiz, hipotetikoa, baina, eta badakizu, zakit, iritsiko dela gai ematu ezakize, bueno, pentsatuko dut, zer izan daiteken esango duana, naizta ez dudan eguneko pentsatzen, gezurrik esan gabe. Osea, performatu horretik esaten, egokitu egoeretara, eta horre esan, bueno, nolago naiteke eroso, ni neu izan ez, igual gezurrik esan gabe, baina tokatuko zait posizio bat, igual olatzekin banago, nahiz eta berekin ez egon dakuerdo, baina aurrekoen aurrean defendatu behar badet, sinistuko dut hori momentuan. Olako zerbait? Superbibentzia moduko. Nik ere performatu dut orain, hori esan dezula argi eta garbi. Piskate gero hipokrita sentitzen zea, baina... Segun noga zauzen, ez da? Edo igual ez zeuser defendatzeko, alderantzi zeuser ez defendatzeko, ez da? Osea, dinosu behitu, ez naz sartuko hemen, ze ez da ez leku ez momentu ez egoera, ze ez dakit nogaz gauzen, eta inozu, bueno, bai, zildu ingonaz, eta hor hartzen duzu jarrera bat, ez da nazurea, edo supervivencia batutan, Bai, hortik gehiago, Osea, por eso de performatu, osea, zela, gezurra esan, baina etzera izaten nahi honestua zure bokin edo zintzoa, baina badakizu egiten ari zenana, egiten ari zara beste zerbaitengatik, tokatzen dalako. Claro, eske nik lehen ez dut esan, baina beste muturrean dagoen ere ze gustatzen sincerizida hauek, esate izutenak dira, ez eske nik egia esan bar dut, zeitxusi zauden, zezakize, bueno, pues igual ez da behar, ez? Ez dizut galdetu zure iritzia hontan, ez? Batzutan, muturreko ze hori niri ere ze gustatzen. Gainera zuek publiko aurrian, ez? Claro, bai, inork galdetu gabe esan behar dizuna, bere iritzia, garrantzitsuena balitz bezala, eta egia gordina esango izuna. Lehenko guztia deusestatzen dut, eta ez ez gustatzen. Hitza esan duzu ez, nire ustez, egia askotan identifikatzen da gordintasunarekin. Eta niretzako guztiz kontrakoa, ze egia zerbait
oso delikatua. Oso auskorra, oso delikatua. Ez da ematen du, egia izateko izan behar dula hori zauria sortzen duena, edo mina ematen duena, edo netzako justo kontrakoa da. Ze ditu, ertz asko, edo, ezakizu oso ondo zer dan, orduan, esaterako orduan oso egia bat, jakinarazteko orduan, oso kontu zibili behar dezu, ze hain da auskorra, nola esaten dezun, zentzu guztia galdu ezakela, ez, esatezun hori nik ere gorroto dut, ez, tortzen zaizunean, norbait, eta, ustezko, alduntze baten izenean, edo hori, sincerizia, ez dut aguantatzen jende hori. Eta zuek jasotzen duzu, holako feedbackik egiaren alde edo zer gauza esaten duten pertsonak. Bai, batzutan bai. Ez hori, baietz, bai askotan. Bai, zuk askotan kontatu duzu. Bai. Eta hori, eske galdetu barik, eta bai, asko. Larrei, talakoetan zer erantzuten da? Zer erantzuten duzu? Segun zelako gune degozu. Batzutan performatu iten dugu, justo, olako gauratan, batzutan bai, beste batzutan inozu, apor todas. Eta gero inozu, zetako indutau. Ez que, nik uste dut ez dagoela horre erantzun honik, ez da? Egia da, batzutan zure pakeak irabazten diola, igual, bataia batzuk irabazteari, batzutan da, mira, abia puntua hori baldin bada, ez naiz hasiko orain, pedagogia egiten, da ingo etola, eta gur. Bai, nik ere normalean, baldin bada gainera igual, hori, zure sorkuntza lan edolako zerbaiten inguruan, pues eskez esango diozu, ez? Hau ondo ba, lasaiago geratu zea zure itzia manda. Zan nahi eta saiatu txugaskero pixka bat jartzen, ez? Niretzako sincerizidioaren kontzeptu horretan, edo eskatu gabe datorren jende horretan, egi esatea datorren jende horretan, ez? Aguantatu ezin balu bezala, uste ez da la importantea edukia edo egia baizik eta zertarako, ez? Nik esaten dut, egia asko ditugu hemen eta zertarako erabiltzen ditugun da importanteena, ez? Nei hau lanean formakuntzetan eta pasa izan zait, ez dakit, ez? Iritzi matxista bat eduki, ez? Eta esan, eske egia da, ez? Gizonako beak dira futbolean neska baino. Entonces diot, bare oso ondo, pentsatu dezakegu hori zu zertarako esaten duzu hori ikasleen aurrean. Perpetuatzeko gauza bat, animatzeko... Claro, orduan, egiaren hain relatiboa den horretan, zazkenean iritzi bat zari gara, zeatan, niri norbait hortzen bazait, egia batekin, gaitan izan behar ez dut bukatu zure liburua zetzai bat ere gustatu, zu txika, pues no pasa nada, oso ondo, esan nahi dut ez dago olako obligaziorik. Baina norbait hortza, eske zure burua esan behar izut, oso txarra da, zu beste disiplinazio bat egin nahi izan diazu adiez. Eta ez iritzi bat eman, ez kontatu zer iruditu zaizun, zer moitu zaizun. Eta hor, erreakzioa desberdina izango da, ez? Seguraski. Eta biak iritzi bera izan daitezke. Edukiz. Bai, eta norbera lasai geratzeko, berak egingo dutzu hori, bera hobeto sentitzeko. Edo zure tokian jartzeko. Ikustet, mina da, bueno, badakigu, nabiritzen dugu, ez? Zertara datorren norbait, ez? Egia hoiekin. Edo hori, bere buruari garrantzia gehiagi ematen diola, esaten maizu, hasi ez zu liburu, ez dut, baina zuk uste zuen importantea zehala. Zaki. Baina, bueno, pentsatzen dut, zuk esan dezuen, zer bururekin, eta zegatik pentsatu dezu zure iritzi hori edo zure feedback hori niretzat importantea zela edo, ni batzutan ez dut ulertzen. Zezin izan dut bukatu zure diskoa. Eske sentitzen dut, baina ez aita inbeste importa. Beste bat, blasai. Uste dute horreiteko joera gorantza doala sare sozialak existiten direnetik. Gente asko egiten dugu hori igual eurrez aurre ez duguna egiten, baina sare sozialetan asko egiten duguna, gente asko da bolan. Klaro, hor anonimoa zara eta edozein bideo ikusten zu, ez datzu guzteu zeuzer eta hor komentengo zuzetako. Ez dakit, miniteko edo garrantzitsu sentitzeko, edo ez dakit. Eta nik uste dut gorantza doala. Bukatzen jungo gara, baina nahiko neuke aitortu edo, bueno, ez dakit, egia eta gezurra eta ari garela eta jendeari esan eta ez esan eta hori dana. Badago meme bat, ez dakit ikusi duzuen, memea da, bueno, batez ere nerabe zaroan gertatzen zaie, eta esango nuke batez ere neskei, misteriotsu izatearena. Badakizu ez erdan, misteriotxua naiz, baina gehiegi hitz egiten dut.
gehiagitze eginterakoan ja misterio hori galtzen dela. Hori entzun duzuen noiz baita, ez? Meme hori, zuk eider? Ez. Ba, badago tendentzia bat, bueno, nesken artean dela misteriotxua izan nahi dut, baina, claro, gero gehiagitze egiten dut. Bai. Eta gehiagitze egiten dutenean ja misterioa galtzen da. Bai. Eta hortan gabitzela, hortan pentsatzen, ez? Gehiagitze egitearen eta hori. Esatek nuen, ostras, misteriotxua bada eider. Bai? Zu bazara misteriotxua. Ni ez ezta, por lo que sea. Oso bai, lehiakor, ikusten zaitute eseritzarenetik, Katxali? Misterioarekin? Ez, lehiakor. Hombre, Esan du claro. bera dela irakurle eredugarria, eta esan, ni naiz. Zegoza jarri naiz. Katxali versus eider. Bueno, kasu honetan uste dut, danoi irabazi digula eiderrek, misteriotxua izatearen ez dakit. kontuakin. Hola, aura moduko bat, ez duzu, ez inork ez dutzu esan ezer? Hola, misteriotxua izatearen, azuek ez duzu ikusten misteriotxua? Ez que gero ezagutzen dezunean. Baina badago hor zerbait, ez dakit sekretua zein dan, edo... Ez dakit, egia esan ez dakit. A ber, ni naiz, igual, eman dezake ez ez, baino, esango nuke naizela eta esentzian hitz gutxikoa. Vale. Hori da garrantzitsua. Gero, jendearekin baldin manago, hitzein iten den normal, ez? Baina agian, osea, ni oso lotxatia naiz, eta oso, osea, lotxa horrek asko itxi izan nau urte askoan, eta oso isolatu ere bai, ez? Asko kostatzen zait, ez? A ber, gero ja, taulak ditut, eta ikasi dut, sozializatzen, baina benetan hala naiz da. Orduan, eman lezake, jende isila misteriotxoa dela, baino akats bada, deno dakigu, ze gero ezautzezunean persona hori oso aspergarri izaten da normalean, edo izan daiteke. Edo oso iztuna eta oso... Ere bai, ez? Orduan ezakit, agian gelditu zait, ezakit horren... Ona da misteriotxua izatea, eh? Bai, ona da, baina agian horti datorkit, egia esan, mira. Neri ederren iguran jende asko esaten dit, como, ostras, ba hori ez, o serioa da, esaten da, nik bizitzan parre gehienetako egiten duten pertsonetako bat, osea, ikusteko ze... Nor da bestea. Baina negia da igual ez, igual ez bazu ezagutzen pertsonak, eta ikusi bazu, karrizketetan, ez dakiz zer, horrek iruditeri bat asmatzen du, zu botatzen diozu fantasia ere bai, ikusi ezun argazki, karrizketa horri, eta gero. Zuke hasi garanean misteriosa parazera, Ne? Pentsata dekotez geuse bat, bueno, ez dut esango, bla, bla. Performatzen ari nintzen. Zuek misteriotxuak izan nahi dozue. Bueno, zuko latz badozu bai, eh? Bai? Puntu bat. Nik esan behar nizuna justo kontrakoa Baina gero... Nik bai hitz egiten detela nahi baino gehiago, horrengo gona esatet. Zergatik kontatu nion hau, bai. Egia da, dagoela jende bat egiten duna hau, baina... Osa, nik bintzat ustez kontatzen detena reala dela, uste baietz. Osa, jende batek bai ikusi detela fantasia gehiago eta diola, edo egia da nere memoriaren nahiko fantasiosoa izan daitekela, hori altzai gertatu. Baina nik ez duk esango ni misterio txuan aizenik. Bueno, aura hori. Bueno, osa, aura hori gustatzen zaitu kuitzea, Eskerrik asko. Baina gero ezagutzen hau zue, osa, ezakit. Ez ditut gordeko gauza batzuk niretzat misterio hori mantentzeko, edo, ke ba? Ja. Lorezu? Nik ezin dut, Ainoa. Ezin dut, osea, imposible. Ezin duzun misteriotxu izan? Ke ba? Pues es que berbalarra egiten dut nik. Posible. Bueno, Dana kontetan Gero dut. berri igual asko jende egiten duzu bien zuek. misteriotxu egia ze gustatzen, gero. Tratuan igual hobeto, ez? Ez, baina, bueno, la distantzia batetik ikusi eta ze misteriotxua. Ja, ezakit, zein adibidez? Bueno, eider. Ja, eider, bai, egia da, Eskerrik eider. asko. Esango nuke baiet. Mira, praktikatuko dut, orain, egia, konsientea. Orain gabardi da hori hasiko ez eta. Jantzkera aldatzen hasiko nez. Neri ez zaite Ez, igual gero autentizidadea galduko zu, kontu. Egia da. Osa, ez dira kasu, digo, askotan gehiagizko alin bada distantzia, osa, niri misterio horrek distantzia bat ere, Bai. oso zaila egiten zait inguratzea jende baten gana, ze justo kontrakoa naizela esango nuke, orduan, asko zerrezagoa zait, pixka bat small talking baten ja animatzen da norbaitekin, ja gero binkulatzea, gero, zakit, igual, izango da zagun bat betirako, baina zaila egiten zait, ikusten bat norbait, Ados. horretan, esaten dut, pues igual horri utzi bartzaio bere gauzetan, de igual bada desiratzen ari da inguratzen, ez dakit, baina oso zaila egiten zait Bai, niri harremantzea. bai, adibidez talde baten gauzenean eta zeuseri buruz berbetan edo debate baten gauz lagun artean, Holan, eta non hor dauenean beti, ez dauena iritzirik emoten edo,
Ez que urduri paretan naz, bai. Ja. Jakin behar dut, zer iritzi dekon. Askotan, bai, batzutan, espadaue konfiantzarik ez, ze igual lotzati da. Baina, uret esan lagun artean, osea, konfiantzazko jentean artean. Bai, apurbetan morro moten dozte ezakitea zer deritzon pertsona batek gai bati buruz, karo, igual niretzako garrantzitsu den gai bat. Eta batzuk igual misteriotsuak ezakit, baina zuzenegiak diala beti hori ere, batzutan nekagarria, ezakit burura datorkizuen norbait, baina ez dure inoiz esango gola zer, beti egingo dula beragandik espero dana, eta nik esautzen jendea bizi dana, irutzen zaidana bizi dara, denbora guztian neurtzen, esaten ari dena, egiten ari dena, pertsona honi esango dio dan, eta besteari, eta nire egiten zaitain nekagarria, izaera hori, ezin detela ulertu. Zakit. Eta horrek ere benetako tasun hori galtzen dula ere. Bai. Beholako pertsonek penea emoten dozku, ez da? Osea, ez zuzela gure olako pertsonak, bizik eta joe, koitxe duek. Baina ez du, como que mozkortzea eta derrepente esatatzea eta esatea, abiara, eta esatea, que divertida pertsona gura. Ja, derrepente, vale, hau dena pentsatu zen. Sueltate la melena. Bai, hori. Enagoen, espero misterio txuan kontuakin, hainbeste denpora dugu egiten beste hausnarketa egingo genitxunik, oso ondo gustatzen jate. Asko hitz egin dozue, misterioa ja pixa galduta, egia esan, zuri misterio sentitzen dut. Eta ez benetan, mila esker bukatzera goaz, Katiali Miner, eskerrik asko. Zerko zara, ez? Zuk badaukozu gainera podcasterrari, ma? Bai, nire zea frustratua da. Bai. Pentsatuko zaitugu, Nire zuenean. Vale. Ez mi eskerregitan, plazer bat izan da. Eskerrik asko. Eider Rodríguez, eskerrik asko. Eskerrik asko, plazerra izan da, mi esker. Gustora gozarete? Bai, oso gustora. Oso azkarkunda. Bai, postenaz. Dorenekan, pelito. Esango dut, hemen, jenten aurrean, baten inoizela pilo bat ilusio, eta hau ez dute pastetan normalean, Instagramera sartu nintzen, eta solicitud de amistad, Katiali Miner. Eta de repente, ¿qué? ¿Serio? Bueno, uste gainera, miresmena... Bai, hume, claro. Baina noiz. Personalki ez ginen ezagutzen. Egia da. Ego kontzertu mate dota gero izango zan. Izango zan, ez dakit, de repente ukinoen solicitud de amistad de Instagram, Katalinena, eta nik, buah. Ez dut zuri kontarotzule. Igual, erintzen gogoratzen. Que maja, nire bai jarraipene boltan. Hola, eskerrik asko. Zuei, kriston lujoa izan da. Gonbidatu hobekin aritzea, eskerrik asko. Laister, bigarren edo hirugarren kapitulua izango dugu, eta gogoratu zuzenekoa iragarriko dugula Instagramen, joko honan sartuta. Eskerrik asko, beste barik, bagoaz, agur. Agur. Aio.